taldekidek ere bai, kumbia doinuak ekarriko dituzte, Imuntzo eta Belokiren Leia ez da naia kantuarekin, eta guztiok dantzan eta gerriak mugitzeko prest datoz, beraz txalo bero-bero honekin taula gainean hartuko ditugu. Etor daikezela! Apa, kuadrilla! Txalo beroa, gure hasi berriak taldea. Etorri gana. Txalo beroa, oso ondo, ez da? Gustora geratu zarete? Bai. Bai, ez da? Bueno, lehenengo aldia kantarin, ez da? Bai. Baina primeran? Bai, gustora ebili zarete? Bai. Oso ondo, zelan zuen entzaioetan? Ondo? Ondo. Ondo, erreza izan da, geratzea, joan guztietan entzaiatzeko eta guzti hori? Bueno. Eta dantza zuek asmatu duzu edo? Bai. Guztiz? Bai. Bai, Eta zein zen koreografa, ber? Zeinek egiten zituen pauso guztiak? Gutxi gora bera, garazi. Garazi zuzinen, Ostxalo bero bat, berarentzat ere bai. Oso ondo, garazi. Bai, horixe.